Hombre, aspaldiko, zen moduz, urteak bideo bat egin gabe, Ez dakit akoratuko naizen oraindik nola egiten diren gauza hauek, baina bueno, gauza da, egunotan traste kurioso bat aurkitu dela, eta iruditu zait interesgarri esan zitekela zuei erakustea. Ojo, intro berria eta guzti, Graphic design is my passion. Bueno, aurrera jarraitu horretik kontutxo bat. Bideo hau grabatzeko erabakia Teknopata Telegram kanaleko jarraitzaileek hartu dute. Izan ere, haiei bidalinien inkestatxo bat galdetzeko topatu duten tramankulu hau hemen erakustea interesgarria ikusten zuten ala ez, erantzuna baietza izan da, eta beraz, hemen txenago. Baina, guazen arira. Tema da, katxarreria kontuetan badala alor bat, beti arreta deitu izan didana, ezta? Eta da, eskuzko harrak erraz digitalizatzeko modua eskaintzen duten gailuak edo sistemak, ez? Probatu izan ditut, modu ezberdinak, probatu izan ditut, tableta normaletan erabil daitezken kanpoko arkatz digitalak. Probatu ditut, arkatza inkorporatuta daukaten tabletak edo beste digitalizadore mota bat daukaten tabletak. Baina ez naiz sekula iritsi egunerokoan erabiltzeko moduko sistema bat topatzera. Ikusi dut bat, iragarkietan behintzat oso itxura ona daukana, eta inguruko zenbait laguni ikusita oso iritzi hona eman diatena, eta da e-paper tableta berezi bat zuek ere ikusiko zenuten iragarkietan, Remarkable izenekoa, tinta elektronikoko tableta bat, papera bezala funtzionatzen duena, OCR funtzio aurreratuak dituenak eta bar, baina hainbat review eta ikusten egon naiz, eta guztietan ikusi dut oso puntu negatiboa jartzen diotela kontu batean, eta da, tabletaren softwarearen satirik handiena, parterik handiena, arpidetza bidez funtzionatzen du. Hau da, zuk erosten duzu, 600, 700, ez dakizen 100 euroko gailu bat, eta gailuak berez ez du ezertarako balio, ez baduzu softwarearen arpidetza erosten, ez da? Horrek bi kontu dauzka negatiboak, batetik, kriston amorro ematen duela arpidetza ordaintza urtero, eta bestetik, eta hori gertatu izan zait ja, egun batetik bestera enpresa dana delakoagatik izten badute, edo saltzen badute, edo negozioa aldatzen badute, geratzen zarela, etxean daukazula 600-700 euroko pisa papelez eder bat, ezta? Eta, hortik ez dut pasatu nahi, hori arpidetzaren tema hori niretzat marragorri bat da. Total, saiatu nazela betiko bilaketari buelta emoten, ezta? Bilatu beharrean tablet bat edo gailu digital bat bertan idatzi eta idatzitakoa digitalizatzen duena, saiatu nazena da bilatzen gailu analogiko bat, kuaderno eta paper bat simplifikatu egingo da edo lagundu egingo duena bertan idazten dozuna zertzea, ezta? Digitalizatzea. Eta horrela iritsi naiz gaur aurkeztu nahi dizuedan kontura. Kuaderno me hau da, Rocketbook markakoa. Rocketbook da Estatu Batuetako enpresa bat dedikatzen dana idazteko materiala egitera, kuadernoak, blog oharrak eta arbelak ere bai, eta denek dake komunean sistema bitxizamar bat errazten duena, bertan idazten dozuna, erraz digitalizatzea eta lainoko zenbat zerbitzutara igotzea, ezta? Kuaderno hau bere gamako produktuetako bat da, Rocketbook Core du izena, eta da 10 horriko kuaderno bat da, 10 horri dira, baina dira horri, potolo samarrak, paperezkoak, baina olako takto parafinatu modukoa daukate, eta ikusten duzu plastikozko tapak, eta gero anilla horietako muelle horietako simple bat. Paketean bertan kuadernoarekin batera bi osagarri bidaltzen dituzte. Bat da Pilot Frisian edo Frisian markako zer bat, boligrafo bat. Boligrafo hauek daukaten ezaugarria da ezabatu egin daitekela bere tinta, ipurdian daukan punta berezi honekin, eta oin hasiko zarete puntuak lotzen,
Eta kuadernoa eta boligrafoarekin batera, gainera mikrofibrazko zapitxo bat ere ator. Eta orduan kontua zein da, alde batetik frikzion boligrafoekin bertan idazten dana oso erraz ezabatu leike, baina ez frikzionen borragoma edo punta berezioi erabilita. Ezabatzeko egin behar duguna da, kuadernoarekin batera datorre mikrofibrazko zapi hori apur bat busti, eta bustita dagoela horriaren gainetik pasatu. Eta horrekin nahikoa da horria garbi usteko. Paperak esan dizuedan bezala, plastifikatu edo parafinatu edo olako tratamendu berezi bat dauka azaleran, zapiaren zatitxo bat lehor mantendu alba dugu, zatitxo hori bera erabili dezakegu horria lehortzeko, eta behin lehor dagoenean berriz idatzi dezakegu gainean. Orduan, alde batetik, kuadernoa berrera bilgarria da, eta horregatik dozka bakarrik 10 horri, ezta? Teoria dalako, behin eta berriz garbitu eta berriro erabili daitekelako. Baina gainera, beste alde batetik, hemen ikusten dozuen bezala, horri bakoitzak baitu marka berezi batzuk, bauka marko beltz bat inguruan eta izkina baten QR kode bat, eta QR kode horrek eta marka beltz horiek balio dute Rocketbook aplikazioarekin batera erabiltzeko. Rocketbox aplikazioak 4 funtzio nagusi ditu, lehenengo eta behin eskaneatu egiten du, horrietan dauden marka berezi hoien bidez, automatikoki detektatzen du noiz enfokatzen ari garen Rocketbox kuaderno baten orrialde bat, eta berehala hartzen ditu marginak eta tamainak eta barrak, eta gainera paperean gida moduan txertatu da dauzen markak edo, horiek kendo egiten ditu eskaneotik, ez da, eskaneoan bakarrik ikusten da orrialde zuria eta zuk bertan idatzi dozuna. Eskaneatutako artxibo horiek PDF edo JPG artxibo gisa esportatu ditzake. Gainera, OCR tratamendua ere egiten du, saiatzen da, kuadernoan eskuz idatzitako testuak, testu editagarri bihurtzen, ezta? Saiatzen da apur bat ulertzen zer idatzi dugun bertan, eta idatzi dugun hori, gero ordenagailuan manipulatu edo mobilean manipulatu dezakegun testu bihurtzen. Horretan tira bakoitzaren esperientzia hobea ala okerragoa izan daiteke, incluso irregularra izan daiteke egun batetik bestera, segun bakoitzak zelako idazkera daukan eta zelako eguna daukan, kontuan eukin behar da Rocketbox kuadernoetako papera irristakor samarra dela, eta Pilot Friction boligrafo hauek ere irristakor samarrak dira, eta orduan, bastante azkar idazten da paper horren gainean, eta ez badaukazu oso kaligrafia ona, nire kasua dan bezala, aplikazio gaixoa saiatzen da alduena egiten, baina ez du beti bete-betean asmatzen, are gutxiago sistema hauetan minoritarioak diren euskara bezalako hizkuntza batean. Imaginatzen dut gazteleraz edo ingelesez idatzizkero adibidez, asmatze portzentaia nolabait altuagoa izango dela, baina tira. Testuak identifikatzeko sistema hori opzionala da, piztu daiteke ala ez, aplikazioko ezarpenetan, eta abisatu egiten du, piztuz gero gure eskaneoak Googleeko zerbitzarietara bidaltzen direla han interpretatzeko eta testua bueltan ekartzeko. Hirugarren funtzioa, testua rekonozitzeko funtzio horrekin lotuta, zerrenda adimendunak deitzen dutena da, Smart Lists, eta hau da, kontua da, zerrenda bat idazten baduzu kuadernoan modu jakin batean, errenkada bakoitzaren hasieran laukitxo bat jarrita, aplikazioak interpretatzen du hori zerrenda bat dela, eta aplikazioaren atal berezi batera ekartzen du zerrenda gisa, ezta? Gainera item txekeableekin nolabait esateko. Eta laugarren funtzioa, nolabait produktibitateari enfokatutakoa edo, da euskaraz ez dakit gogoko zerbitzuak edo horrelako zerbait deituko genukena, destinations deitu diote ingelesez eta destinos gazteleraz. Kontua da, aplikazioak aukera ematen duela, gehienez jota 7 gogoko lainoko zerbitzu aurre konfiguratzeko, gure eskaneoak eta automatikoki bertara iristeko, ez? Zerbitzu horien artean daude, Google Drive, Microsoft OneNote, eta holako beste batzuk. Horiek behin konfiguratzen dira eta bi eratara erabil daitezke. Alde batetik, eskaneo bakoitza bukatutakoan eskuz adierazi dezakegu aplikazioan
gure gogoko zerbitzuetatik zeinetara bidali nahi dugun eskaneo hori, izan daiteke zerbitzu bat edo bat baino gehiago, edo bestela, zerbitzu bakoitza lotu dezakegu orrialdeetan ere aurkituko dugun 7 ikonoetako batekin, eta orduan paperean idazten ari garenean nahikoa da orrialde horretan nahi dugun ikonoaren gainean gurutze bat markatzea, eta aplikazioa konfiguratu dezakegu, automatikoki ikono tatxatu horiek irakurri eta eskaneoak alde batera edo beste batera bidaltzeko. Bueno, bukatzen joateko, esan behar dizuet, nik oraindik ez daukadala oso iritzi borobildua erosketa ona ala txarra egin dudan. Nolabait esateko Rocketbook kuadernoa eta biok elkar ezagutzen ari gara oraindik, duela egun gutxi batzuk baino ez naiz erabiltzen hasi. Bai esan dezaket bidez idazteko esperientzia oso gozoa dala, esan nahi dut eskuzko zirriborroak eta egitea gustoko duzuen ontzat, paperaren ukitua oso gustagarria da, Friction boligrafo hauen tinta ere, ez dakit oso errazamar irristatzen dira paper horren gainean, eta bueno, alde horretik ondo dago, baina hori oraindik ez daukat iritzi erabat egina. Edo nola ere, valorazioa egiteko, helduleku sendoagoak izan ditzazuen, botako izkizuet puntu zehatz batzuk gustatu eta gustatu ez zaizkidanak. Gustatu zaizkidan puntuen artean lehenengoa, benetan iruditzen zait papera aurrezteko modu bat izan daitekela. Nik neuk behintzat paper mordo bat gastatzen dut bideretako zirriborroetan, eta holako kuaderno bat ukiteak aukera emango lidake folio gutxiago gastatzeko. Beste puntu gustagarri bat da aplikazioak benetan ondo funtzionatzen duela oharren digitalizazioa egiterakoan. Esan nahi dut oso ondo kapturatzen ditu orriak, irudiak garbi ateratzen ditu, OCR-aren kalitatea hori ja beste kontu bat da. Hirugarren puntu positibo moduan, egia esan txorradita guztia oso gustagarria da, oso punto frikia baldin bagokazue, hori, ingelesez esaten dute, satisfying zamar dela sistema guztia erabiltzea. Eta laugarren eta azken puntu moduan, baina garrantzitsu da dana, da, kasu honetan, Rocketbook sistema honen kasuan, aplikazioa 100% doainik dala. Existitzen dira merkatuan eta bilatzen azizkero berehala aurkituko dituzue oso antzekoak diren beste kuaderno adimendun batzuk, eta gehienetan aplikazioa ordainpekoa edo are gehiago harpidetza bidezkoa da. Eta hori marra gorri bat da, ez nagoena prest pasatzeko. Gustatu ez zaizkidan puntuen artean, lehenengo eta behin prezioa aipatu beharra dago. Egia esan, kuaderno hauek publizidadean esaten duten bezain iraunkorrak baldin badira, eta benetan irauten badute, eta denbora eta berrerabilpen hori ondo aguantatzen badute, behar bada inbertsio ona izango dira, baina nik adibidez 10 orriko kuaderno honen truke, 30 euro pasatxo ordaindu ditut, eta gero boligrafoak eta oso azkar gastatzen dira, eta ez dira merkatuko merkeenak hain zuzen ere. Bigarren punto negatibo bezala, produktua estatu batuarra da, eta estatu batuetako merkatuan oso zentratua dago fabrikantea, eta orduan gure artean zail samarra da aurkitzea. Errazena da saltoki txungo samarretan topatzea, Amazon, El Corte Inglés, Fnac eta olakoetan, hor badago. Eta aitortu behar dizuet, apur bat amorretetan nagoela, ointxe bertan beste aukera batzuk eta begiratzen ikusi dutelako, uste dut Bartzelonako denda bat dela, magnificos.com, online denda bat, bertan ere badute salgai eta prezio on samarrean gainera. Eta ez da ordaindutako publizidadea. Hirugarren puntu kezkagarria pribatutasunarekin lotutakoa izan daiteke, ez da, laino bidez funtzionatzen duten zerbitzu eta software hauek guztiek hori dakarte, ez da, zure edukia jartzen duzula hirugarren baten esku eta ez dakizula sekula zehatz mehaz pasoko da, batez ere hirugarren hori estatu batuetako legediaren arabera gobernatzen bada. Laugarren puntu negatibo moduan, testoren errekonozimenduak hobetzeko margen zabala dauka, eta bosgarren eta azken puntu negatibo gisa nabarmentzekoa da aplikazioak eskaintzen dituen lainoko zerbitzuen artean ia danak zerbitzu itxiak direla. Hauxe da kontatu nahi nizuena, espero dut bideoa gustatu izana, 1000 esker osorik ikusi baldin baduzu, galderaren bat baldin baduzu hemen utziko dizkizue kontaktatzeko moduak galderak lasai botatzeko,
Eta, bueno, ba, ikusiko noiz batzen dudan indarra olako beste bideo bat egiteko. Ondo segi, bale? Zaindu, agur.